Horrekin zea bat egitea eta proposatzen dizut nola ezin dudan ezer originalik proposatu, nik lehen erabilitako estena batekin hasi eta hori muturreraino eramatea. Erantzun zian, bai, oso ondo, oso idea polita da. Estena da pixkat hemen kontrasalean agertzen dana, da tipo bat liburu zain edo bai, liburu zain bat, egun baten itzaldi badauka literaturari buruzko, metaforak, en fin, literatura zer da horri erantzunez, dozena bat metafora, en fin, analogia, itzaldi badauka Donostian, eta ordu baino lehen ateratzen da, papel batzun bila igotzen da, eta bere neska aurkitzen du bere bi lagunekin. Eta, bueno, horren jarraipen luze bat egiten da, modu oso, batzutan komikoan, parregarrian, parodikoan, eta tipua dijoa bersioak aldatuz. Etortzen da itzaldia ematea, eta itzaldia ez da kapaz itzaldia emateko, orduan kontatzen du historia, beste pixkat aldatuta. Bidean bueltan taxista bat egin topo egiten dut, eta taxistari ere kontatzen dira, taxistari ezin dio esan hain ahula eta zerdanik, eta arrokei batzuk eta ere kontatzen dizkion, nola hostia batzuk eman zizkion bi lagun hori, en fin. Eta dijoa horrela, fikzioko historiari dijoa, pixkat, nik uste dut, simetria bat dagoela. Hasieran dago neska bat hiru mutilekin, inkluso intentatzen dute laukote modura funtzionatzen, da desastre bat ateratzen da. Eta simetria da ondoren mutil hau, gizon hau edo ze hau, liburu zein hau, juten da harremanak egiten beste hiru neskarekin. Orduan dago lau eta lau, en fin, horrelako simetria bat.